Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 4 asteartea, bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Eider eta Nagorerekin egongo gara hizketan, Baztan eta Bortziriak berdintasun zerbitzuetatik datozenak. Martxoaren 8 harira programazio zabala prestatu dute eta honen berri ematera etorriko dira. Eta beste alde batetik, Miren Eizmendirekin egongo gara, BKE Mendi Eskolatik datorrena. Berriozarko mendi taldeak Berriozarren mendi zikloa antolatu du eta honen berri ematera etorriko da. Baina elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1980ko martxoaren 4ean, Lapurdi, Nafarroa Behera eta Zuberoa Pirinio Atlantikoak departamentuaren barnean geratu ziren, bi arnorekin batera. Frantziako Batzar Nazional Konstituziogileak herrialdearen banaketa administratibo berria onartu zuen. 83 departamentutan banatu zen, prefetura Pouen kokatu zuten. Urte batzuk geroago, 1919ko martxoaren 4an, Kinmel Parkeko matxinada hasi zen Galesko Abergele herrian. Kanadako soldaduak protestan hasi zirenean Lehen Mundu Gerra amaitu ostean, ez zituztelako beren herrialdera bueltan eramaten. Kanpamenduko baldintza kaskarrez ere kexu ziren eta 15.000 soldaduk bi eguneko matxinada hasi zuten. Protesta arrakastatsua izan zen eta hilabete amaieran etxera eraman zituzten. Egun berean baina 1976an grebari eutsi zioten Gasteizen Cegasako langileek, bezperan Espainiako poliziak eragindako sarraskia salatzeko. Giro iluna zen nagusi hirian. Aurreko egunean, greba orokorraren deialdi erantzunez langileak elizan bilduta zeudela, Espainiako poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu zituen tiroz. Biharamunean, besteren artean Andoni Txasko Diaz Zaramaga inguruak nola gelditu ziren ikustera joan zen 3 lagunekin batera. Halako batean, jeep bat gerturatu eta hainbat poliziak jipoitu egin zuten. Ikusmena zuen begi bakarrean jaso zituen kolpeak eta itsu utzi zutenia. Eta bukatzeko 1980ko martxoaren 4an lehen aldiz antolatu zuten Lilatoia Donostian, emakumeen lasterketa. Antolatzaileek Irlandan egiten zen emakumezkoen lasterketa batetik hartu zuten ideia, eta martxoaren 8aren inguruan egitea proposatu zuten, kale okupazioa eta emakumeen ikusgarritasuna helburu jarrita. Lehen urteetan, zailtasun handiak izan zituzten, irainak eta mespretxoak jasan behar izan baitzituzten gizonezkoen aldetik. Urteekin indar handia hartu zuen ekimena da, eta lehen urtean parte hartu zuten 150 korrikalarietatik 6.000tik gora izatera heldu dira zenbait hamarkadetan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, foruzaingoak egunean 6 pertsona atxilotu edo inputatu ditu delituak egiteagatik.
2024an 15.000 bat ez zilegi penalen berri izan zuen, 175 ondarearen aurka. Gidarien droga positiboak, alkohol positiboak baino 2 aldiz gehiago dira. Argazki nagusian, Erize, Konfinekin eta Nafarroako Berdintasun Kontseiluko kideekin batera. Titularrean, Ester Erize 40 urteko justizia bidezkoagoa. Berdina saria jaso du indarkeria matxistaren aurka egindako lanagatik. 70ko hamarkadan eskolapioetako 6 ikasleoik salatu zuten irakasle laiko ohi batek egindako abusuak. 9 eta 13 urte bitartean zituzten salatutako gertaerak gertatu zirenean. Egeren arabera, ez dut abusurik egin, baina barkamena eskatzen dut nahi gabe kaltetu badut. Eskuineko berrietan, alde batetik, zorrak kentzeak Nafarroari mesede egin diezaiola nabarmendu dute. Beste alde batetik, elektrikoen salmenta geldiarazi eginda Nafarroan MOVS planik gabe. Jarraian Gorritxoek ligako 2 partida besterik ez dituzte irabazi 4 hilabetean. Gainera, Labrit pilotalekua obrengatik itxiko da uztailaren 15etik abenduaren 31. Ondoren, Bonafauren arabera, karateak pertsona hobea izaten lagundu dit eta bizitzen irakasten dit. Azkenik, Anora filmeko zinema independientearen garaipena 5 Oscar eskuratuta. Diario de Navarraren titular nagusian Nafarroako enpresek erraztasunak eskatu dituzte kanpoko eskulana kontratatzeko. Garraioa, ostalaritza eta nekazaritza zailtasun handienak dituzten sektoreen artean. Argazki nagusian, Lantz izan zen berriz ere jaiaren epizentroa, Mielotxin protagonista zela. Titularrean, Mielotxinen amaiera. Landa inauteriek agur esan diete Nafarroako ospakizun gehienei. Ezkerreko berrietan, alde batetik Rosello Artzapezpikuak eta Euskal Gotzainek Eliza berritzeko eskatu dute. Beste alde batetik Argi Berdea Madrilerako autobidearen Nafarroako lehen zatiaren proiektuari. Gainera 52 urtetik gorako etxeko langileentzako langabezia sorospena eskatu dute. Goiko berrietan batetik Anora Indi filma garaile Oskarretan. Bestetik osasuna geldiarazten duen bolada. Bukatzeko, Labrit 6 hilabetez itxita egongo da zaharberritzeko. Gararen titular nagusian Vatikanoak gazteluetako pederastari buruzko hartutako erabaki mugatua. Vatikanoak Opus Deitik Jose Maria Martínez Sanz kanporatzeko agindu zuten, Juan Casas Cuevasi abusuak egiteagatik zigortua. Argazki nagusian atzo Gasteizen egindako manifestazioaren une bat. Titularrean justizia aldarrika, izkilarriz eta ozen Gasteizko kaleetan. Martxoaren 3 egun esanguratsua da langileria mugimenduaren memorian. Ia mende erdi igaro da polizia espainolak tiroz 5 langile hil zituenetik, Gasteizko San Francisco parrokian. Eskuineko berrietan, alde batetik lakuak 1.000 milioi inbertuko ditu industria eraldatzeko planean. Beste alde batetik Podemosek ez du zerga doikuntza sinatu EAJarekin eta PSErekin, barne kontsultaren ostean. Jarraian Ingo Niebelen analisia dugu, Alemaniako ezkerraren berpizkundea alternatiba bihurtzeko. Amaitzeko Iraitz Mateoren kronika dago, sukaldeko elkarrizketak beldurrak modu kolektiboan askatzeko. Berriaren titular nagusian, ahal duguk ez du zerga erreforma orain babestuko, bozketaren emaitza estuagatik. Alderdiak esan du barne kontsultaren emaitza ez dela erabakigarria, parte hartzea apala izan delako eta aldekoak eta kontrakoak ia parean daudelako, 43% aldean. EAJak eta PSEek oposizioko alderdien baten babesa behar dute Araban eta Gipuzkoan erreforma onesteko. Argazki nagusian atzo Gasteizen egindako manifestazioaren une bat dugu. Titularrean memoriaren etorbidean. Romualdo Barroso, Francisco Aznar, Pedro Martínez Ocio, Jose Castillo eta Bienvenido Pereda oroitu zituzten atzo Gasteizen. 1976ko martxoaren 3ko sarraskitik 49 urtera. Goiko argazkian Maria Reimondez idazlea dugu. Honen iritziz, diskurtso kolonialak atzeratutzat aurkezten ditu besteak, rasoak justifikatzeko.
Beheko berrietan, batetik Anora izan da garaile Oskar sarietan, 5 garaikur eskuratuta. Bestetik Tolosa inauterien inauteriak. Gainera, Aritz Araroa EAJ-ko legebiltzarkidearen hitzak ditugu. Garrantzitsua da ehizaren balio positibo guztien aldeko pedagogia egitea. Ondoren, Errusiak Europari esandakoa dugu. Ukrainari laguntza militar gehiago ematea ez da bake plan bat. Azkenik, Jaurlaritzak 4.000 milioi euro inbertitzeko aliantza aurkeztu du, industria eraldatzeko. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian Fernando Barrenaren hitzetan, Europa oso egoera kritikoan dago eta bere ahuldadeari aurre egiteko erabaki sakonak hartu beharko ditu. Ekialdetik Txina, iparraldetik Errusia, mendebaldetik Ameriketako Estatu Batuak, Europaren ahuldade geopolitikoa begibistakoa da. Eskuin muturraren hazkunde beldurgarriaz, Trumpen erabakiez, Ukrainiako gerraz, imigrazioen fenomenoaz eta prekaritatearen arazoaz mintzatu gara besteak beste Fernando Barrena legebiltzarkidearekin metropoli forala saioan. Eskuineko berrietan, goikoan, Nafarroan 52 urtetik gorako etxeko langileek langabezia kobratu ahalko dute. Orain arte, arauak gutxienez 6 urteko langabeziagatiko kotizazio efektiboa eskatzen zuen. Baina 2022an Europak etxeko langileak sistema bereziko langileak zirela ebatzi eta haien langabezirako kotizazioa onartu zuen. Nafarroan jarritako errekurtso bati esker, Justizia Auzitegi Nagusiak 2022aren aurreko lan urteak ere aintzat hartuko ditu. Behekoan Mirari Martierena eta Idoia Torregarairen hitzetan, betaurreko umoreak jarri eta gure egunerokoan ikusten dugunaz egingo dugu barre. Irriziklo barruan asteazkenean taularatuko da stand-up antzezlana Nafarroako antzerki eskolan. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Eider eta Nagorerekin gaude. Kaixo, bikote, zer moduz? Kaixo, egunon. Baztango eta Bortziretako udalek kanpaina bat atera duzue, urtero bezala 18aren arabera, edo arira, ezta? Kanpaina ateratzen dugu Nafarroako berdintasun teknikareok elkarlanean gabiltza gauza batzuetaratko eta horietako bat dira sentsibilizazio kanpainak. Eta bai, horren baitan urtero ateratzen dugu kanpaina bat martxoak 8irako. Eta urtenko leloa zein izango da? Gaur aurtengoa da desberdinkeria errealitate eta justizia lortzeke. Kanpaina honekin adierazi nahi izan duguna da, berdintasun formala lortzen ari da, baina indikan datuek argi uzten dute berdintasun erreala lortzeko oraindik asko falta zaigula, ez? Eta, batez ere kanpaina honekin nahi izan duguna da, datu ezberdinekin ere, dauden mito faltsuak ere salatu baino edo landu, eta oraindik badagoela lan asko egiteko beharra, gizartea pixka bat sentsibilizatu eta aurrera pausoak ematen jarraitu berdintasunaren bidean. Eta urtero ere adierazpen instituzional bat kaleratzen duzue, eta zein da honen edukia? Urten Nagorek erraten zuen bezala, gure edukiak seinalatu nahi izan du desberdinkeria oraindik realitate bat dela, ez? Leloak erten duen bezala, eta, ondorioz, justizia oraindik ez dela lortu edo lortzeke dagoela. Eta hildo horretan, guk ematen ditugu, bai adierazpen instituzionalean, bai karteletan, datu zehatz batzuk, ez? Adibidez, hor adierazten dugu, Nafarroan, emakume gizonek baino 20% gutxiago kobratzen dugula. Adibidez, ez? Soldata arrakalaren mitoa, beti erraten dela hori ez da existitzen. Bai gure kanpainan, bai Nafar gobernuak atera duen kanpainan ere bai, soldata arrakalaren datua mai gaineratu nahi izan dugu, eskandalo bat da, eta gero baitu ere ondorioak ere bai, pentsioetan, eta, desberdinkerian, ez? Desberdinkeria erreal horretan. Komentatzen dugu ere bai, hor dagoela kristalezko sabaia deitzen dugun hori, ez?
ehuneko 36 baino ez dira emakumeak lidergoko postuetan. Hor oraindik boterean ere bai, handiz daukagu egiteko, baita politikan ere. Bertze datuetako bat zen inaktibitate tasa, oso interesgarria ere aztertzea, nola desberdinkeriak eramaten duen zaintza lanagatik, edo jarduera zaintza lanaetan jarduteagatik, ehuneko 30,4 emakumeen kasuan eta 4,2 gizonezkoen kasuan inaktibitatean daudela. Hor ere, alde handi bat dago, ez? Orduen, zifrek behin eta berriz adierazten dute desberdinkeria existitzen dela, eta gero badira bertze diskurso batzuk, gure gizartean ere bai, gure jendartean bere lekua izan dutenak, eta gezurrezkoak direnak dela berdintasuna lortuta dago, emakumeak gizonak baino protegituta edo bizi dira, babestuta bizi dira, mil esker, orduan, gu horren kontra, ez? Eta adierazteko ere bai hemen gaudela entitate publikoak eta kasu honetan tokiko eta lurraldetako entitateak kanpaina honetara gehitzeko eta errateko ez. Oraindik gelditzen dela honitz egiteko eta hor egongo garela hori bulkatzeko. Ere, aipatzen duzue emakumeak normalean lanaldi partzialetan egiten dutela lan edo emakume gehiagok. Zer suposatzen du honek? Adibidez Nafarroko kasuan, lanaldi partzialea duten emakume portzentai handiena du, bigarren autonomia, lanaldi partzialea duten emakume portzentai handiena du. Horrek gero, bai momentuan eta bai etorkizunean, lan egiteko eskubideak urratu egiten ditu, bai jubilazioari begira, bai autonomia izateko momentuan ere, egia da, hori, indikan, beti ikusi izan du da, emakumea izan dela, etxean laguntzen duen bigarren soldata hori, ez? Eta ematen du, hori aldatu egin dela, emakumea lan merkatura ateratzerako orduan ja horrein dela urte batzuk, baina oraindik handatuek esaten dute lanaldi partziala emakumearen izena duela. Bai, de hecho, ordaindu eta ordaindu gabeko lan horren edo maitasunagatik egiten den emakume gainera gehien bat egiten duten lan horri, eta lan ordaindu horren dualtasunaren emaitza horrek, egiturazko desberdintasun bat sortzen du, ez? Gure adierazpenean horrela adierazi nahi izan dugu ere bai, nagorek erten zuenaren hildo berdinean. Eta gizarteak zaintza lan femenino bat bezala ikusten jarraitzen duela uste duzue? Zifrak hor daude, ez? Noski baietz. Horretan sentsibilizazio handia egin bada ere, eta gainera, errango dugu feminismoa 60ko hamarkadatik dabilela hildo honetan zaintza lanen kontzeptuaren esan nahia berrikusi nahian, ez? Eta zaintza erdigunean behin eta berriz erraten dugunean, hortik doa, ez? Zaintza erdigunean jartzean da, lan horrek baduela balio bat. Eta grebekin eta nabarmendu da, emakume gure lan maitasunagatik eta familiagatik egiten dugun lan guzti hori, lan ez ordaindu guzti hori, baduela gero bere prezioa, ez? Eta hor dago, pentsioetan, lanaldi partzialetan, gure soldatarrakalan, indarkerian, eta azkenean egiturazko desberdinkeria batean, ez? Eta zeintzuk dira pixkat honen faktoreak, egoera horrela jarraitzearen faktoreak? Egitura. Azkenean egitura hor dago, sistema hor dago, eta egiturak ez du uzten ere ez. Sentsibilizazio kanpaina pila bat egin dira, de hecho, Nafar gobernutik ere bai, urte luzez landu egin da zaintzaren kontzeptua, baina lehenago lantzen zen korresponsabilidadearen eta kontziliazioaren ikuspuntu horretatik. Eta, urte luzez, kontziliazio politikak sustatu dira, eta horrek ekarri duena da, oraindik eta emakumeen portzentai aize handiago bat hartzen dituela kontziliazio neurri hauek, ez? Gizonak ez direla tasa berdinean zaintza horietara edo lanaldi partzialetara, edo permiso baimenetara, eta gehitu. Orduan, hor oraindik lanketa handia gelditzen da egiteko. Eta nola eman aldiogu honi buelta, egoera honi?
Bueno, badira, adierazpenean ere jaso dugu, eta, badakigu berdintasun politiketan postua egiten jarraitu behar dugula, genero ikuspegiarekin, behintzatu dal, genero ikuspegiarekin prestakuntza ere eta bermatu behar duguna da udalerrietan ere horrelako lanak egiten direla udaletan, ez? Ikuspegi horrekin, baita ere oso garrantzitsua da edukitzea ere berdintasun politiketan eta gizartean orokorrean intersekzionalitate teoria, hor elkargurutzatzen direlako bai adierazle oso desberdinak, ez? Generoa, sexua, arraza, klasea eta ez gara ez emakume gizon homogeneoak, orduan hor elkargurutzatzen dira eta politikak egon eduki behar dute hau kontuan, ez? Eta gizarte berdintzaleago bat berdin tratatzen duena, baizik eta, gauza hauek ere eta desberdinkeria kontuan izaten dituenak eta horrelako politikak praktikatzen dituenak. Eta, horrekin batera, sentsibilizazio kanpainak, zaintza erdigunean jartzea, lehen aipatu dugun bezala, prestakuntza oso garrantzitsua da, eta gure kasuan adibidez, udal eta mankomunitate egituretan ikuspegi horrekin landu izatea, eta gero ere mugimendu feministak egin duen ekarpenari aitortza ematea eta elkarlanean eta denok bide berdinean eginez belen esan duena aiderrek ez, struktura patriarkal horren zimientoak edo egitura horretan benetan intzidentzia. Baina, ez da lan bakala, egia da gauza batzuk eta boterea aldatzea edo botereari bere privilegioak mugitzea oso zaila da eta badakigu. Gure apostua gainera eta gure lan eremuetatik beti da tokiko lanketa, ez? Tokiko sareak sortu, sareak ehundu, baina hau ezin dugu segitu egiten bakarrik emakumeen artean. Gizonen parte hartzea behar dugu, gizonen erantzunkidetasuna, eta, benetan hor eraldaketa sakon bat egin behar da. Nik uste dut elkarrizketa guztietan esaten dugula beti, ez? Emakumeek badaramaguia urte edo hamarkada luze batzuk lanketa sakonak egiten, aldaketa sakonak eskatzen eta egiten, eta horrek esfortzuak eskatu ditu gure bizitzetan ere bai, eta orain gizonen esfortzua eta konpromesua edo konpromisoa eskatzen dugu. Eta gai honekiko nola ikusten dituzue hurrengo belaunaldiak? Zaila da jakitea, mundua oso aldakorra da momentu honetan, sare sozialak, interneta, nire sensazioa da, eta bai uste dut bizitza geroz eta azkarrago doala, eta aldaketak geroz eta azkarrago duan zaila da jakitea. Gure gazteak oso prestatuta datoz, informazio pila bat daukate guk ez genuena, baino badituzte ere bai erronka berriak. Espazio berriak, espazio digitala mundu berri bat da, orduan, jarraipen egingo diogu eta gure politiketan horregongo da presente, ez? Intziditzea ere bai urrengo belaunaldietan. Azkenean aldaketa kulturalak urrengo belaunaldiei begira egiten dira. Eta martxoak 8 egunari begira, nola ikusten duzue indartsu jarraitzen duela, uste duzue, ikusten duzue? Baina mugimendu feministari buruz diozu, jendeak emango duen erantzuna? Bai. Nik uste dut martxoak 8, azarako 25 beti direla data arron esanguratsuak, ez? Beti erraten dugu, gero urtean zehar beti da martxoak 8. Baina garrantzitsua da horrelako egunetan bai, feminismoari espazio bat ematea. Eta programazio barkatu esan? Barkatu bai, aldarrikapen eguna da, ospakizuna ere bai, nik uste dut martxoak 8an ere bat egiten dugula emakume guztiak eta gizarteak ere ez, eta argi dauka oraindik asko dagoela lortzeko, orduan hor uzartzen dira aldarrikapena eta ospakizuna, ez? Eta martxoan programazio zabala prestatu duzu, ezta? Komentatu dezakegu pixka bat zein programazio prestatu duzuen? Bai, egia da, saiatzen garela beti
arras hurbil egiten dugun lan bat abertzearen gandik, eta gure herriak nahiko nahasiak ibiltzen dira, eta bueno, bai, partekatzen ditugu espazioak, orduan saiatzen gara, Bortziri eta Baztanen artean aldenean, gure programazioak koordinatzen, ez? Edo, bueno, gauza desberdinak eskaintzen aldenean, ez? Orduan, bueno. Baztanen, ja izan genuen literatur geraldien baitan Euskara zerbitzuarekin elkarlanean, ja Uxue Alberdiren heteroliburuaren aurkezpena. Larun batean izanen dugu ginkana bat aurrendako, 7 eta 12 urte bitarteko aurrendako ginkana bat, Euskal Herriko emakume referente desberdinen inguruko ginkana moduko bat. Eskatzen dugu bai, bueno, izen ematea eta preste egotea 2-3 ordu zongi pasatzeko. Eta emakumeen historia desberdinak ezagutzeko. Gero badaukagu ere bai larun batean, arratsaldeko 6-etan, 3-etan, Kaitlin in the Night ikuskizun humoretsua, ere bai, irri egiteko ezin gara beti haserre egon, orduan irri egin behar dugu ere bai, eta humorearen bidez eraldaketa hori ere bai bulkatzeko, ez? Eta azkenengoz, martxoak 26 eta apirilak 21 bitartean, Elizondoko Osasun Etxean, edo zein hurbiltzen baldin bada, hor ikusi ahal izango du defendatzaileak eraldatzen duten emakumeak mugarik gaberen erakusketa. Eta momentuz, eta beste urteetan, zer moduz harrera? Zer moduzko harrera izan dute gauza hauek? Martxoak 8ko ekintzak, desberdin, depende. Osea, agian lantegiak kostatzen dira pixka bat gehiago, jendeari kostatzen zaiolakoz, aurrera pausu hori egitea, eta benetan, partekatzea, ez? Eta gero hitzaldiak, ekitaldi kulturalak, eta harrera oso ona izaten dute. Eta gero, mugimendu feministaren mobilizazioak noski beti izaten dute harrera positiboena, eta hala izan behar du, ez? Erreibindikazio, nagorek esan duen bezala, erreibindikaziorako egun bat da, eta plazak bete behar dira egun horretan, hori da garrantzitsuena. Eta, Bortziriak ere bere programazioa. Bai, guk adibidez, martxoak 8an egun potentea dugu Lesakan, 15. edizio da egiten dena Bortziretako emakumeen menditzulia, eta hartu du data espazio, jarduera esanguratsu bat hemen Bortziri mailan, eta goizeko 9 Lesakatik, urtero egiten da Bortziretako herri batean. Orduan, aurten lekukoa Lesaka du, goizeko 9 aterako gara menditzulia egitera, gero salda, lekuko pasatzea Arantzari, bazkaria egingo dugu, bazkaria gainera gonbidatu ditugu eskualde mailan, eskualdeko emakume guztiak, gonbidatua daude, bazkariak txartelak erosteko, bazkarirako txartelak erosteko eguna atzo zen, azken eguna, baina, bazkaldu ostean, eskualde mailako manifestazioa egingo da 6etan Lesakan, mugimendu feministak antolatua, eta gero horren ostean, 3. Mundu Gerra taldearen kontzertua antolatu dute. Orduan nik uste dute, ez uste, baina seguru nago, martxoak 8 Lesaka eskualdeko emakumeek eta gizarteak eta pertsonek hartuko dugula kaleak eta plazak. Orduan, egun potentea dira esan martxoak 8an. Eta gero, eskatu ordenean, betu Baztanen bezala, aurrentzako ere garrantzitsu ikusten genuen emakume referenteak eskaintzea, eta ez bakarrik euskal emakumea, baita ere, euskal emakumeak, eta gainera tokikoak ere. Eta, 17 urteko aurrentzako, hori, nik 15ean, Aiderrek Baztanen 8an eta Bortziretan 15ean, beran izango da, Altzate frontoian, izenak emateak ireki ditugu, eta, gure gaztetan zabalduko dugu. Gero partekatu dugu baita ere erakusketa, Lesakako liburutegiarekin egindako elkarlanean, Lesakako liburutegian egongo da, berak komentatu duen defendatzaileak eraldatzen duten emakumeak erakusketa, eta 10etik 25era, eta gero 26tik aurrera Baztanen egongo da. Eta, gobidatzen ditut herritar guztiak mugarik gabeko erakusketa hau ikuste etortzera
ikustera, bertan ikusiko ditugulako gaur egun aktiboan daude mundu osoan defendatzaile eskubide zibilen eta giza eskubideen defentsan ari diren emakumeen bizitzak, ez? Orduan, referente desberdinak edukiko ditugu, batzuk bizi dira eta beste batzuk bere bizia galdu dute giza eskubideak defendatzeagatik. Orduan, adin guztietako pertsonentzako oso egokia ikusten dut, bai gazte heldu, eta animatzen ditut irakusketa ikustera. Eta gero ja bukatzeko, 23an beran izango dugu, gorpuztu mugimendu eta espresioaren bitartez bortziretako emakumeentzako egiten den jarduera bat. Eta bertan, batez ere, helburua da ahalduntze individual kolektibo horretan, emakumeak urtean zehar ditugun tentsioak, karga mentalak eta hori pixkat arintzeko, momentuz jarduera puntual hau, baina etorkizunari begira ikusiko dugu aukera izango den estitxumenta berrirekin, bertako emakume profesional batekin, giro goxo eta aske batean, gure tentsioak askatzeko. Programazio zabala prestatu duzu, ez da? Saiatzen gara. Bai, eta askotan ere elkarlanean, kasu honetan ez dugu itzali ziklorik egin, baina aurreko urtean adibidez egin genuen, orduan saiatzen gara konpatibleak izaten, eta eskaintzea, rekurtsoak, indarrak batzen ditugu, alden neurrian ere, langileei ere, eta horrela, prestakuntzak eskaintzeko, orduan, elkarlana eta koordinazioa, gure artekoa beharrezkoa ikusten dugula eta garrantzitsua. Eta zer da martxoak 8 eta orokorrean programatu dituzuen ekitaldietaz espero duzuena? Ikusiko da, ez dakit, nik benetan beti errate dut, espero dut, martxoak 8an larun bata dela, gainera aurten jendeak plazak betetzea. Gero jinkanak, antzerkiak eta baditugun ekintzak, lantegiak eta bar, beti badute bere publikoa, animatzen ditugu ere bai, agian, beldurrez edo, tentuz hartzen dituztenak ekintza hauek, eta animatu zaitezte, ze benetan, ekintza goxoak antolatzen ditugu, eta beti giro honean, orduan, animatzea jendea parte hartzera. Pena bat da, gero, adibidez, aurten badaukagu martxoak 8an kontraprogramazio bat, ez dut publizidaderik egingo kontraprogramazioaren inguruan, baina pena bat da, nola batzutan programatzen dituztenean ekintzak bertzeragile batzuk ez diren konturatzen ere, martxoak 8 arratsaldeko 6etan ekitaldi bat antolatu dutela. Pena bat da, ze publiko guzti hori ere bai, da egun bat, mugimendu feministari eta berdintasunari emateko, orduan, sin más, deialdi txiki hori, jendeak ere bai programatzerako momentuan kontu zibiltzeko. Bikote zuei eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten diren programatu dituzuen ekitaldiak. Eskerrik asko, Mila esker bai. Eskerrik asko gobiatzeko. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikus dezagun orain. Gaur, asteartea, orduek aurrera egin ahala, ostarteak zabalduko dira. Goizean, batez ere goizean goiz, zerua hodeitsu egongo da eta tarteka zaparrada batzuk egingo ditu. Eguerditik aurrera, euria egiteko probabilitatea txikia izango da eta ostarteak gero eta zabalagoak izango dira. Araba eta Nafarroa hegoaldean, arratsaldean hodeiekin jarraituko dute. Zerua gainerako tokietan baino lainotuago egongo da. Tenperaturak gora egingo du. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, tarteka zakar mendi inguruetan. Eguerdian eta arratsaldean itsasertzean haizeak ipar-ekialdera egingo du. Asteazkenean hego-ekialdeko haizea eta giro eguzkitsua lurraldearen zati handi batean izango dugu.
Ipar partean giro eguzkitsua izango dugu. Hegoaldean berriz hodeiak espero ditugu egunaren lehenengo partean, batez ere Araba eta Nafarroa hegoaldean. Baina hala ere arratsaldean eguzkitsu egongo da. Temperaturak igotzen jarraituko du eta altuenak 20 graduren bueltakoak izango dira Kantauri isurialdean eta 15 gradu ingurukoak hegoaldean. Hego-ekialdeko haizea nagusitzen joango da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin mendi inguruetan. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Miren Eizmendirekin gaude, BKE Mendi Eskolatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, Mendi zikloaren bigarren edizioa aurkeztera zatoz, ezta, Berriozarkoa. Hori da, bai. Eta horrekin sartu baino lehen, kontatu guzu du pixkat zer den BKE Mendi Eskola. Bueno, BKE taldea duela 20 urte sortu zen. Hortik urte batzuetara mendi taldea, ez? Eta duela urte gutxi talde hori bertan bera gelditu zen, kudeatzen zuten pertsonak utzi zutelako, ez? Eta beste pertsona berri batzuk filosofia berri batekin hartu zuten, ez? Bai BKEko kudeaketa eta mendi taldeko ere kudeaketa. Eta, zein da gure helburua, Berriozar eta Nafarroako pertsona mendizale edo pertsona ezberdin asko leku berean elkartzea, batera mendiaz gozatzea eta dena segurtasun base batekin eta formakuntza batekin egitea, ez. Eta beharren bat asetzeko sortu zenuten berriro? Bai, pertsona guzti horiek bateratzea, ez? Denok batera gauza horiek egitea, formakuntza hori ere pertsonei aukera ematea egiteko, ez? Behar hori ikusten zen, zegoela pertsona individual asko eta leku bat edo espazio bat izatea denak batera ibiltzeko. Eta sortu zenetik bilakaeraren bat jasandu mendi taldeak edo aurretik zegoenaren... Bai, aldaketa bat egon da. Hasieran modalitate ezberdineko ateraldiak egiten ziren, ez? Eskiko ateraldiak, eskalada ateraldiak, eta mendi eskola hori sortzea edo buelta bat ematea ideia sortu zen, ez? Hemen urtean zehar txikiek leku bat izatea eskalatzeko, gero orain udaberrian mendira joateko, gero segun ze behar ikusten dugun taldean formakuntza bat ematea, urte batzuk dira formakuntza batzuk, gero beste batzuk, ez? Hasieran bakarrik ateraldiak ziren, ez? Espazio bat non jendea elkartzen zen mendira joateko, eta orain eskola bat dago, eskola bat sortu dugu. Eta udalarekin zer ikusia duzue? Bai, udalak azkenean gure finantzatzen dugu, ez? Apoio handia ematen dugu BKEko taldeari. Eta nola funtzionatzen duzu, zer egiten duzu, ze maiztasunarekin, ze matzarete taldean? Orain aurren taldean 60 ume ditugu, eta helduen taldean egongo dira 25-30 pertsona inguru. Hau da, mendi eskolaren barne, taldearen barne, BKE mendiko taldearen barne, ez dakiz zenbat pertsona egongo garen, azkenean Berriozarko jendea taldearen barne dago, bino ere Sakanako jendea ere dago, Ultzamako jendea ere, Iruñerriko ere jendea ere etortzen da gure mendi taldera gurekin ekintzak egiteko. Pertsona asko gara orain, bai. Eta maiztasuna gure klaseak direla 3 egun ditugu astean, astelena, asteazkena eta osteguna, eta ordu batzuk. Ateraldiak orain ez ditugu hainbeste egiten,
Legezko mobida batzuengatik, azkenean geroz eta profesionalagoa egiten ari da mendia, eta zerbait pasatzen bada, titulazioa izan behar da, mendira joateko, talde bat mendira eramateko, ez mendira joateko. Hortik oraindik ari gara pixkat begiratzen nola egin dezakegun ongi egiteko dena. Eta astean, zehar elkartzen zaretenean, zer egiten duzue? Helduekin bai dela eskalada klaseak, eta txikiekin programatuta dugu orain neguaren zehar ez dagoenez guzki ordurik, rokodromo orduak dira, eta udaberritik aurrera ateratzen gara, eskabara orientazio klaseak ematen ditugu, mendi segurtasun klaseak ere, saiatzen gara gure espazioa ez, mendira gehiago ateratzen. Klase batzuk ere arrokan egiten ditugu, Etxaurira, San Faustora edo beste leku batzuetara joaten gara. Daukagun baliabideak erabiltzen ditugu ez. Eta ben Berriozarren rokodromoa daukazue? Bai, polikiroldegian dugu. Rokodromo txiki bat, horrekin ongi goaz. Eta taldean parte hartzeko zer egin behar da? E-mail bat bidali, korreo bat bidali gure korreo helbidera, eta hor formulario bat bete behar dut eta listo. Eta edonor apuntatu daiteke, nik adibidez apuntatu naiteke. Bai, mundu guztia, onbidatuta dago. Adin guztietako pertsona ditugu, aurretan 16 urtera arte, eta helduetan 18 urtetik 30 pertsona asko, 30-etik 60 urtetara ere, publiko osoa hartzen dugu. Eta, aipatu dugun bezala, mendizikloaren bigarren edizioa izango da, ezta? Eta, zer da mendizikloa, zertan datza? Mendizikloa, hemen hutsune batez ikusi genuen, beste lurralde edo beste leku batzuetan mendiasteak eta sortzen zituzten, eta hemen oraindik ez zen ezer egin. Pasaren urtean, ez zegoen ezer egina, eta hutsune hori betetzea, gogotsu geuden, ikusi genuen, jendeari, hemengo Berriozarko jendeari, proiekzioak edo mendiko gauzak ere ekartzea, nahi genuen. Beste modu batez ere ekarri nahi genuen, ez genuen bakarrik ekarri nahi famatuen gauzak edo ezagutzen diren pertsonen gauzak ekarri ez. Gai sozialak ere sartu nahi genituen gure proiektzioetan edo gure gaietan, ez? Eta hori izan zen gure idea. Formatoa ere ezberdin egin nahi genuen, ez genuen nahi bakarrik aste batean konprimitu dena, ze igual aste horretan justo norbait kanpoan, edo nahi genuen pixka bat gehiago luzatu, aukera gehiago izateko jendeari, ez? Ze igual aste batean dena jarrita, ezin zara zertara etorri, bino hilabete oso batean jarrita, aukera gehiago dituzu, igual aste batean ez, baina hurrengo astean bai etortzeko. Eta gai artistikoari ere bultzada bat ematen ari gara ez, pasaden urtean ilustrazio edo argazkien txapelketa bat izan genuen, aurten da ilustrazio txapelketa bat, antzerkiari aurten indarra eman nahi diogu. Mezkla arraroa da, hortan ari gara. Eta zer moz joan zen pasaden edizioa? Oso ondo. Lehenengoa izan da? Oso ondo. Mundu guztia oso ondo hartu zuen. Asko eskertu zuten hemengo mendizaleak eta kanpokoak ere ez etorri ziren. Eta polita izan zen, ze azkenean gai ezberdinak tratatu genituen, lasterketetako konflikto edo gai hori hor dagoena mundu guztia sartzen nahi dena lasterketetan eta nola ze bidea hartzen nahi duen, ez? Gero hemen Berriozarko gazten espediziotaz ere proiekzio bat egiten da, edo gure arteko pertsona baten hor pixka bat ere motibatzeko, bidai bat egin duzu, eta hemen izan behar duzu espazio bat,
zure bidaia aurkezteko eta besteei ere erakusteko, ez. Eta, bueno, jendea oso ongi hartu zuen pasaren urteko mendizikloa, bai. Eta ze gai lantzen dira, adibidez, ezakit gai konfliktiboak dira, mendiarekin erlazionatutako gaiak? Bai, bueno, konfliktiboak. Orain mendian lasterketetako txarla hori, izan genuen txarla azkenean itraileko pertsona garrantzitsuak ekarri genituen, Oian Azkorbe Beitia, Saiz Arrantz, Asier Labairu, azkenean Euskal Herrian pertsona garrantzitsuak dira traileko munduan. Eta berai galdera batzuk egin genion, ea nola ikusten zuten, nola evoluzionatu duen traila duela 10 urtetik orain, eta gauzatxoak atera ziren hor. Ze batzuk oso deportiboak direla eta beste batzuk más pasionales, no? Eta hor alde batzuk eta besteak ikusi ziren eta oso... Eskaladan klasikozko bideak irekitzen dituen tipo baten proiektzioak harri zen eta, klaro, hemen azkenean, gure artean beti eskalada mota bat egiten da oso deportiboa dena, ez? Eta deportiboa gimnasio bat bezala hartu dezakezu. Igo jeitsi eta listo. Eskalada mota hori azkenean, ez dakit, zailagoa da, konpromezu handiagoa du, eta gauza horiek egunak hartzea hemengo jendeare ikusteko eta esateko, ostras, aztenolako gauzak egiten diren, edo ze eskalada mota ezberdin den hori guk egiten dugunari, diferentzia. Baina, bueno, gai horiek ekarri ziren. Aurten emakume, feminismoa landu nahi dugu, ze, gure gai potentea da ez, gure sozialki, gure bizi momentu. Eta heriotza ere tratatu behar da, aurtengo mendizikloan, ez dakiz egin. Heriotza, kirolarekin... Ikusiko da, aurko... Eta, ikusiko zuen, aurten ze egongo den. Eta aurreko ediziotik onera zerbait aldatu zue, zerbait hobetu esan zen? Hau igual, ezakit, hobetzeko horrela egin beharko litzateke? Berriozarko peinei indar gehiago eman nahi diegu, eta bi proiekzioak Labargan eta Zulo elkartean emango dira. Eta gero beste bat antzokian egingo da. Eta gai artistikoari ere indar gehiago eman nahi diogu. Aldatzeko, ez dugula nahi urtero gaiak errepikatu, adibidez, pasaren urtean lasterketak eman ziren, urten lasterketak ez dira barne egongo, aurrengo urtean igual sartuko dugu, aurrengo pasaren urtean ez genion esperologiari nahi genuen indarraman eta aurten indar gehiago ere emango diogu. Ez horrelako, bai eskatu zigutela hori gaiak aldatzea, urtero berdina ez egitea. Eta hori izan da gure aurtengo ideia. Eta zein da aurten dagoen egitaragua? Zein da programazioa? Kartela ekarri duzu? Bai, kartela ekarri dut, hemen ikusi alda. Jada hasi da. Hau erakusketa bat da. Honetan feminismoa ondo lantzen da ez. Montañasen femenino. Martxoak 14 arte egongo da. Eta gero astero gai ezberdinak egingo dira. Martxoak 13 antzerki bat dugu, mendia, oso polita. Honetarako sarrerak erosi beharko dira. Aurretik erosel dira edo egun berean takiketan. Eta non izango da? Hau hemen, Berriozarko auditorioan. Gero Labarga elkartean martxoak 20 konfiantza ziega, konfiantza itxua egingo dugu, sarrera librea eta azkenik
hiru ezberdinez, izango ditugu 27an. Kazbek, hau da gure BKE taldeko nesken batzu bidaia. Kazbekera joan zireneko bidaia. Gero El Río Subterráneo del Monte Perdido, hau Berriozarko ere pertsona baten proiektzioa. Eta urteko honenak argazkiak, sariak emateko. Azkenean izango da, hemen zikloa izteko, sariak, ze izan den jarduera hoberena, argazki hoberena, ilustrazio hoberena, ez? Eta listo, eta horrela bukatuko zen mendizikloa. Osea, programazio betea daukazue. Bai, eta ere lehen esan dudana, ez? Indar pixka bat eman ezagutzen ez diren pertsonei, hor hemen duzula leku bat ere, que creemos en las personas que no están ahí a pie de cámara. Eta pentsatu zue ezakit publiko konkretu batean edo nori zuzendua dago? Guztien dago. Mundu guztia gonbidatuta dago tortzeko. Familian egiteko plan bat izan daiteke. Bai. Eta zer da honetaz espero duzuena zuek menditaldetik? Pasaden urteko esperientzia izatea, denok pozik ateratzea, ere ezagutzera ematea emakumeari bisibilitate gehiago ematea, gai ezberdinak ere horiek batzuk igual ez dakitenak edo ez dutenak ikusi ezagutzea, ez? Esatea, ostras, nik ez naiz horrela sentitu mendian, baina igual hau normala da, edo igual ez nekien horrela sentitu nintzenik eta sentitu naiz, baina ez dut ikusi, ez? Pixka bat ere lan pertsonalak egitea hemen ikusi, hilabete osoan ikusi behar dugunarekin, ez? Eta, denak ere gozatzea. Eta mendizikloren etorkizuna, nola ikusten duzue, errepikatuko duzue beste behin? Nik uste dut baietz. Ez dut esango orain baietz eta igual hurrengo urtean ez du ez. Baina, nik uste dut hau egingo dugula, segituko dugula egiten zai. Azkenean jendea pozik dago eta aukera ematen diogu ere jendeari mendia ezagutzeko. Osea, intentzioa da jarraitzea. Bai. Eta, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan? Gonbidatuta daudela hilabete honetan etortzeko, eta horre hongo garela. Eta norbait Berriozarko taldearekin zerbait egin badu, nahi badu, etortzea eta deitzea, gu prest gaudela denetarik egiteko. Edo kasi denetarik. Miren, mila esker gorera etortzeagatik, eta mendizikloa hain ondo azaltzeagatik, zer moduz joaten den, espero dugu oso ondo joatea. Oso ondo, eskerrik asko. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuleko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.